Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Bernardo Atxaga, Bilbo Bolsonda. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Nik hori pentsatu izan dut. Nik bai. Atzo ikusi nun argazki egin digulako... Argiako fotok ikusituzu. Hori da. Azalekoa eta hola. Azalekoa. Bai. Eta... Hobbit arpegiako, ez? Hobbit, bai, borobiltxo bihurtzen nahi da pixkat, ez? Ola oroar. Bai, ez que Hobbitak borobiltxo egia, ez? Borobiltxoa egia, txikiko ezakit. Bai, hola. Ia patilla ingurua, ia gainazal hori, begirara, Ilea. Sudurrak, ilea, bai. Forma. Bipok jentea da, ez? Hobbitak. Bipok... Ez guztiz txuriak, ez? Igual sartu daiteke beste kategoria zapaldu baten barruan, edo... Ni bintze superiorra zintzen ez Hobbitatin konparuta. Superiorra, Hobbit? Bai. Ja, baina, gero filman, ez? Filman, ze? Dira, protagonistak eta nik uste Tolkienen etorkizunerako proiektatzen zuen gizarteren eredu nagusitako bat. Ez beren oinengatik, baina bai. Horrere bada teoria bat? Baina, bizizaleak, lasaiak... Bakezaleak. Egonzaleak. Oso Gonzaleak. Bilbo eta Atxaga imagina dezakezu ogi elfikoa jaten lasai asko sofan eserita. Perfectamente. Baina aldi berean aspektu beren itzalabe azaltzen da, Beran liburutan, Hobbitena. Nola txutxumutxuak eta bizilagunekiko gaizki esanak eta hor badauzkate... Adiz, Bilbo ez dute pape ondo tratatzen. Ez. Noskera ezberdina delako, baina gero itzultzen da eta puta bamba da. Ez dizkiote gauza guztik lapurtzen. Ez dakit, Beha lapurtzen dizkiote gauza guztik etxekuak. Denbora luzen buelta beztalako, mueblek eta aurkiak eta gauza guztik. Hori bera da, ez? Bueno, pentsatzen zutelako ja... Ja, zela itzuliko, ja, komunitatearen nobe beharrez, ez? Baina, Bernardo horre... Zul horren ateko parean dagone zerleko hortan ezeita... Hori, bai, perfectamente. Kearekin marrazke egiten eta Kantxoskiren liburu bat irakurtzen. Perfectamente. Rakurri zure Kantxoski, ez? Ez da gizin den. Nik ere ez. Baina alako baten bat, bai. Bernardo lasai. Esan zuela utziko ziola idazteari, baina... Oin esan du, bere azken liburuak borobildu egiten duela beren ibilbide guztia, ez? Eta bera. Enarak dauka izena, ez? Bere azken eleberria. Bai. Zer da eleberria? Bai. Novela bat. Bai. Ez irakurri. Beste da zer ba, ez ba novela bat? Euskalo poesia, oipuin laburrak. Agian triple botakoet, baina esango nuke, ez dakite, agian ja idatzi du horren inguruen, da urtainen... Bai. Urtain boxolaria. Bai. Bere buruaz beste egin zu... Bai. Aizarna, Zabala, Aizarna... Bai, horren gurukoa, bai. Ez. Bueno, hor. Horko baserri. Aizarna, bai. Justo horren inguruan hitz egin behar dukero. Zer? Zestu inguruan. Zestuko inguruan, Bai, bueno, ya hitz... Bueno, bai. Vale. Bueno, nik uste... Gaina Bilbo, ez? Zer? Justo... Justo... Restoren jaunako... Euskal dizen bakarra. Ja. Ez? Ja, bai. Gainera diotenez Bilbo batik, jarri zioten, ez? Bai, benetan? Bueno, garai hartan, teoria ere badaude. Garai hartan burni asko esportatzen zen Inglaterrara, eta bla, eta... Ba, hori. Ja. Bai. Ingelesez abizena da Baggins. Gazteleaz Bolson. Baina izena igual. Bai. Eta euskidez abizena? Bakitzue? Ostra. Oso gona galdera trivialerako, A ver. Ingelesez Baggins. Gazteleaz Bolson. Sakuto, ez honek da zen, Bilbo Sakuto. Badago, ez? Zu asmatzen nahiz edo? Ni baki, Badago. Bai, Hobbita eta Eraztunen jauna eta badaude euskaz. Ostra, entzuna dakat edo lehitua edo, baina nahiz. Bueno, itzuli. Bolson, zela da Bolson euskaz?
Poltsa hondi. Gertu. Zorrozabal. Bilbo Zorrozabal. Bai, Barakaldo eta Bilbo arteko guztua. Ja. ¿Fanas este? Ni bai. Bai, ezta? Bere garaien bai, jarraitu aztu zaizkit kapituluak eta bai. Hiru gainera. Ja, bueno, onde jarraitzen du, rolloak, baina... Bai, bueno, hiru eta gero atea zuten El Hobbit. Vale. Baina ni liburuena, Nola gero? Gero atea zuten, ez? Ipotxa protagonista dituena, nanoak... Hori gero. Nanoak? Bai. Behin deitu nien ipotxe eta parrez hasi zinaten, hor zakin duna. Eta zela ditzen diezu. Ez da gitki. Bai, claro. Ni horiek arteraz ikusi ditut, irakurri gainean. Bai, nik irakurri dut, baina Hobbita irakurri daukate, baina gero daukat beste bat dala keston totxoa eta bastante... Silmarillion. Bai, hori infumablea bezala. Da, Biblia, baina Tolkienen Biblia. Bai. Hasieran ez dago ezer sortuta. Tolkienen Biblia. Bai. Baina Biblia bi aldaeratan onartuta. Biblia totxako, eta Biblia nik uste bera, eta ikusten da, pizka rollo katolikoa... Bai. Honek eta txarrak... Bai, tipo katolikoa zen eta bai, hor gauzatxoa. Bazan, ez da? Bai, bazan. Gusten zailo. Horren gaur egun... Zer da, inglesa? Bai. Egarren mundu gerra, nebilita, eta bai, hori, rolloiek. Bai. Bai, horren ikusi dut, gainera nire talde friki kide batek, aurreko esan zian, Meloni, ere oso zalia dela. Eta inkluso Italian badagola herri bat, egin dutela... Nola egiten da Bilbonen herria? Jobiton. Komarka. Bai, komarka da zabalagoa eta Jobiton da ya... Jobiton bere herria. Eskualdea eta... Hori da. Horren erreplika moduko bat. Eta orain bere fatxek erabiltzen dutela, bai, bueno, balore hona diolako, eta... Bai. Erabiltzute zertako. Bueno, pues... Ez que zer ez da egin eraztu ninen izenean. Ez? Bizitza ulertzeko era berare... Orduan fascistek erabiltzen, ez? Orduan, hau, marko hau. Bai, nesta bera fasisten aurka aritu oso ez banaiz bigarren mundu gerran. Hori gutxenekoa. Ia, gero hor badu... Elfoak, Hitler, segurazki, nesta bera nahiko ez, olako izan, Elfoak maiteko zituen. Hitlerrek, Rubio eta iraina girarako denak. Oso horre bai diale superiorrek. Ez dira asko nazten, ez? Ez, eta ez dute lo egiten, zutik egite dute lo. Meditatu bezala egite dute, bai. Nik ez da elfo kaka egiten duten adibidez. Elfok ez. Eta emakumek ere ez. Emakumek ere ez. Ez. Ez elfo emakumek ere ez. Ez, danak. Emakumek danak. Claro. Ja, adibidez Hobbita, bai, Hobbita, ni ustez. Bai, ni ustez egunien 3 aldiz minimo. Bai. Bernardo ere bai. Hobbit emakumek ere bai, ni ustez kaka. Hostia, emakume asko azaltzen dira, ez? Eraztunen jaunan, protagonista. Asko? Ez, oso gutxi. Oso gutxi. Hobbitak ia bat ere ez. Eta beltzak, hori orain konpontzen ari dira. Bai, ze beltz basartu dute, saga berri batena... Elfo beltza. Bai. Eta ona. Zagrado de elfo iunak ere. Ez, gaiztuak. Bai, eta... Baina galdu naiz. Ze baina, elfo beltza... Bai, orain azken serie spin-off ostea honekin, Sauronen etorri baino lehenagoko urteetan. Bai. Hor dago elfo beltz bat. Eta protagonista tipa bada. Ba, gero akau barko dute elfo beltz bat, ez da iritsi Sauron garaira. Ez, bere obera ondorengoak. Leno da. Ja, karo, katuko dut, bestela bizirik gatuko zen. Egia da, bueno, beti hiltzen da beltza, ez? Filmetan, janketan. Bueno, ba... Ez da ibiltzen da, txiste kontatzen eta horrela, elfo beltza. Bai, Lamborghini batean, eta ropa entzuten. Hori ez dut ikusi, segi hori. Hortako ukibiozu... Bai, hori dauzkat. Konkretu ukibiozu. Ba, burguesa hori dauzkaten kanal. Bai, hostiak, BitTorrent. Zer hori? BitTorrent da, tresna kulturalik handina. BitTorrent? Bai. BitTorrent, nahi horrekon erabiltzen nun bat eta etxizi daten, tio. Horri alde antzeko bat. Ez da horri aldea da, sistema bat. Fitxatea konpartitzeko eta beraz, konpartitu alda, nahi duzuna. Ez dakit Kevinen filma ongo denor, deskargatzeko moduan, baina beharko luke egon. Errexo gaur aurkitzen nik pendrivean zuri pasatzea gaino. Ja, ikusten naiz. Errezagoa da elfo beltz bat agertea Tolkienen filmetan, hemen alboan dakaten kalparrao.
Zuek mundu horteko izango bazinate, ze izango zinateke, ze espeziekoak? Ni arranoa. Ez ben. Azaltzen di arranoa. Nabil ezan itxuren arabera, ez zuk ze gustatu. Hostia, oso ona. Hori non espero. Erranoa zatik. Balantza dakozulako fizikoki, zue zurregatik. Etorri zait estena justu ez dakit zertaz izinatela zuez gainen eta arranoak eta arranoak dira filma guztiaren trama apurtzen dutenak. Bere zera mandezaketelako eraztuna bi segundutan. Bai. Bazo horietako bat, ez? Hori da, Irutotxo eta gero oroitzen dena. Hostia, pues joan gintezken egan. Pues bestela ez dakit. Nei elfoa molatzei dira. Nik ez dakit zein arraza, baina arkoakin. Hori, arkoakin. Zu ne ustez gizakia eza? Gizakia, peina arkoa. Bai, alde izan gizakia. Ni hor daudenak hor pringatu. Gondor da. Gondor. Bai, Gondor esan duzu? Txalupa. Bai, bueno, Gondor bai, hor gizaki batzu. Etengabe hor jasotzen dituztenak. Bai. Bai, ez da. Bai. Horre dira suprema diza zuria, pentsa ez dut beraiek ona direla, eta behin Sauron eta Mordor eta garaituta, gero etorkizunean, horreik sortzen dute beraien imperio propioa. Eta historikoki hortik datoz. Hori itxura fatxa. Bai. Itxura jarrera. Ez que hor daude horkoak eta Sauron, eta pentsa ez dute, txarrak horrei diren, ez tekin zen. Boromir pizkata bazkalda. Ja, bello, Boromir adibide. Hori zen da lapurtzen saiatzen dena eraztuna. Ez que gizakia korrompituta du. Esentziak. Berez, ja. Pero horretan? Bai. Garai batean txikitan telebista espainolen bazegon todo el mundo es bueno. Ez? Ez duten hori ikusi? Eta hori saiatzen ziren erakusten kaleko jendeakin. Guztia ona zela, berez. Berez, bale. Kontrakoa esan duzu. Kontrakoa. Hombre, igual katolicizmoen baduka zer ikusia. Nola egitezateko guztio gode zikin, lehengo pekatutik, eta orduan, pixkat hortik baduka. Orduan gizakia zikin dago, eta Tolkienen hor imaginarioan zikin dago. Eta Tolkien imaginarioan zikin ez daudenak dira elfoak. Baina elfoak igual dira aingeruak izango balia moan, igual katolizismoan. Hor daude zerutik gertuago esala, eta hor ze purua dira. Jainkoen ondorengo bezala. Lurtarragoak eta la. Bueno, hori jagen ditu da, ez? Eredu hori jagen ditu da. Estilo horretako ja jende gehiago atera da, eta horrein ja onak eta txarren arteko marra ez da inpotoloa. Askoz finago da. Serie berrietan eta Tronudema edo beste hau Rothfuss. Grishak eta ez dakizer. Ni hori nola esan dezu, Tronude hori ez dut baina ikusi. Abercrombieren liburuak. Hor ja galtzen naiz. Sexu implizitoa, violentzia askoz gordinagoa. Implizitoa o explizitoa? Implizito, explizito? Ex da ikusi egiten duzula, inda eskutuan dago. Eskutuan explizitoa. Bai, sexu explizitoa? Bueno, bai, askoz gordinagoa. Nun hori? Bueno, Tronudema agian da zagunena, Juego de Tronos. Bai. Bueno, hor... Bai, hor, adibidez, sakiak eta gertzen dira bastante garbi. Bai, eta hori ez da oso normala... Tolkienen hortan, agian, dazkazut berreun horri paisaje bat deskribatzeko. Baina barra bilparea, sekula. Ez da zaldiarena. Ez da zaldiarena, hori da. Nik ja Juego de Tronos galtzen naiz. Ja, zentzu hortan Tolkienen lanak... Zu jarritzezu, hori, Tronudema eta hori zu bakizu zer... Bueno, jakin zer dan... Bai, bere garaian ikusi nuen, bai, inglesez ikusi nuen, eta nintzen ez eta zenteo. Ikasteko, baina nuen ikasi ezer. Ja, ni hain tontua naiz, bosgarren filman geratu nizela. Bosgarren liburu arte argitatuta dago. Bai. A ver, nola pelikula lehenago doa? Pelikula bukatu da. A ver, nola dijo? Pelikula bukatu da, bueno, pelikula, filma, osea, seria bukatu dira. Ez dakin uz bukatu ziren, aspaldi. Liburuarekin batera, bos? Ez. Osa, liburuak horrendion garatzen da bitz? Bai, ba. Eta serie aurreatu egin dio liburuarekin? Bukatu eta era lusatu. Bai. Bai. Eta zu irakurtzen zabitz? Ez, karo, geratu nintzen, digo, bueno, geratuko naiz filma eta liburuak elkartzen dien momentuan, bukatzen den hortan, eta itxarango dut irakurri arte eta gero ikusi filma. Baina beste potro handi honek, nola, segurazki, urrezko indenez, esaten du, hostia, gaina dazkaia berreun urte. Horrek esango da. Berreun urte, horrek ez du bukatuko sekulan. Enoiz. Orduan, pues, gara. Orduan nahi liburua bukatua eta... Liburua bukatu barik. Seria jarraitzen du hori da, liburua... Seria jarraitu du eta bukatu da. Eta borobildu du historia eta jazta. Pues jazta. Baina... batzuk hor gaude. Baina, tipo, ya mapiku urte atera gabe. Orduan, eta ya está. A ver,
liburu mota hauek idazten dituztenen, idazten dutenen perfila bak izuzien nolakoa dan. Nolakoa? Pues bizarra, belonetan daño. Sarrak. Bilbo Bolson eta Bernardo Txagau, baina 6 aldiz borobilago. Eta esan dezagun ez dutela ematen veganoa direnik. Azkar eta gaizki izategatik. Zia oso ondo zaintzen, esango nukenik. Orduan, tipo azarra da. Horria, hain bimarrekoa. Urrezkoa hain gozan, hainbeste seriak eta salduta. Eta listo. Orduan, pues... Bueno... Eta urduan atxagatik etorri, berez... Oso asko amuten da atxagak, asko amuten da. Bueno, bere, no, esan bere mundu... Ikuskera. Bai, aizletzen zuen libura. Obabakoak. Irakurri zuen? Bai, aspaldi. Bai? Bai, akordatzen, Oie, baitzian ipu laburrak edo? Nire ez dauti agorri. Bueno, filma bado. Bai. Bai, ez? Bai. Ez dut ikusi bez. Bueno. Eta zu protagonista daukan pelikula, liburu bat du jatorrian, ez? Ez. Benetako gertakizun batzuk. Zeinetan testu batzuk zeuden ere bai, claro. Testu politikoak eta ideologikoak eta marxismoa eta sexua eta gauza hori. Polimaitasuna. Bai, hori izan digute egiteko. Bai. Izan digute ez poligamiari buruz, arrekoen esan genula. Bai, zuzenketa egon da ez? Bai, sistema monogamoaren antitesia. Liburuz itziteko polimaitasuna liburuz. Bai. Baina pizkan landuta. Ja. Osea, ez dugula izarren zain egon behaz. Lantzeko. Gu gai gaela, hori lantzeko. Gu gai omen garela. Lantzeko, pero... Zer? Osea, gai gara lantzeko. Lantzeko eta konpartitzeko. Hori da, gure dorleta bizitzaldiak bieligu... Hori ez dut irakurri. Ez du ba. Brigitte Basaion oinarritzen da bea. Beak erreferentzia hori ematen digu. Brigitte Basaion. Bai. Izeneko feminista. Bat ez, edo tipa... Bai. Ez da gize poliamor, ez da gize terror poliamor. Ez da gize monogamo, ez da gize poliamor. Gena zer. Titulua. Guzti hori, hain luzea. Terror poliamor da bukaeran. Eta zirean da, ez da gize monogamo. Apuntatuko zu? Bai, irakurtzeko bentsate Wikipedian laburpena ingo zioten edo liburuarena. Osa, zu kaseta hilana hola da. Hori ofean esaten da, txo. Osa, zuko lehin duzuna kaseta limoan. Osa, zenbat lehituko osoa, ez dauka denboraik osoa lehitzeko, baina, no? Joder. Eta segunda laburpena zenbatekoa dan, iari galdetuko diot. Ja. Laburpen bat. Eta horta sistema du, adime artifiziala ez bai. Zestoa eta adime artifiziala. Vale. Boga, ni pixka informatu naiz. Eta jartzen du, Brigitte Basaiok kritikatu egiten duela polimaitasuna. Bai? Bai. Polimaitasuna monogamiaren gauza txamponaren beste alde izatea bezala. Monogamia ampliatu bat bezala. Zeinetan energia afektiboak dauden bideratuta bikote mailan. Eta ez dakit. Zure bizilaguna zeintza. Edo komunidadean indarra. Galdu naiz. Indar asko bikotean jartzen dela. Monogamian. Eta poligamian bai. Beste bikote askotan, baina bikote mailan. Eta honen kritika da zergatik bikotea hainbeste zentraltasun. Poligamia bikoteak dauzka, oinarrian. Bai, bikote asko igual, baina. Bueno, bikote igual ez da oso gokia. Bikote, trikote. Bai. Zertera esatute, no esatute. Parea beharrean, trireja. Trieja. Alako zezer, ez? Trieja igual o... Trieja, esan teke? Trieja zer da, iru. Bueno, par, eja, bikote, irukote, eskeraz ez dakao zeharik, baina. Vale, orduan. Trio kuarteto eta hola, ez? Ozer. Baina hori daia akzio... Sexua praktikatzeko akzio horretari... Orduan euskeraz, bikote... Berraz. Irukote, laukote, incluso, seikote. Otxote. Euskera, otxote. Kantu unibiltzen dianek Bilbo Bolson, parte zarrin kantu unibiltzen dianak. Zer? Oie, otxote ez die. Galdu inez, ni galdu inez. Bai. Bilboko kanta mitiko batzuk. Vale, kanta. Hori nun espero, Vale, orduan, galdera batzu bengo dizkizuet. Monogamoek, orduan zer daukate zentroan zer jartzen dute? Monogamoek? Zer jartzen zentruan? Bai.
Pertsona, norbera. Bikotea. Vale, poligamoek, ze jartzen dute zentroan? Bikote danak. Vale. Feministek ze jartzen dute zentroan? Berdintasuna. Parekidetasuna barkatu. Ai, hori esaten hijo, Dios. Vale. Komunistek? Komunala dena. Komunala? Komuna. Zu? Ondasuna esaten hijoa, baina ez da hori hitza. Ondasuna partekatzea. Ondasun hortik dijoa. Ondasuna jarriko dut. Ondasuna? Pero hor... Erdigunean ondasuna? Ondasuna, bai. Ah, vale. Ontasuna? Te edo de? Terekin. Vale. Ontasuna? Bai. Dios. Antiespezistek ze jartzen dute erdigunean? Itza berak esaten du espezia, ez da ukatzeko, ez? Ah, ja. Antiespezistek erdigunean, bizia. Bizia? Dios. Baina hori... Ze polita. Ah, vale. Anarkistek? Erdian, Anarkistek, anarkia. Bai, ja. Anarkia erdian? Bueno. Askatasuna. Parekidetasuna. Ah, vale. Orduan, anarkismoa feminismoa da. Ja. Hori titulu izan leke. Izan daiteke, apunta. Eta nola, zaintzek erdigunean esan denean, oize? Anarkismo erdigunera, nola? Zaintzek erdigunean, oizeinek esan denean. Zaintza, bueno, baina erdigunean momentu hortan, ez? Ah, vale, beste momentu hortan, ez? Erdigunean gauza gehiago jartzituzte. Ah, vale. Vale, eta ezkerra hartzalek? Hori humoria eta ez den zeita, ber? Erdigunean, jartzen den. Gauza, posible da, zuen sormenaren bide gauza ezatea. Ah, bai. Bai, ez da gauza ezatea. Ez da periodismoa. A ber, bueno, behandu egiten tonoan altzabete sartu, osea. Erdigunean beraiek. Hostia, hau publiko izan duzu, Baina. Zu bakitzu 1.017 pertsona entzuten dabe hau, ez? Eta gehiengoa... Esan ez du sormenetik, ez dauka hori. Ja, baina ez insultau jentea, osea... Ez dut inoz insultau. Ez que bertalea onanista dela. Onanista zena, izmoan galtzen naiz. Ja, zesan edo onanismoa. Egozentrikoa. Autorreferentziala. Esan dut erdian zen ze jartzen duen. Haiek. Erdia. Zesan dut. Erdian beraiek, zentroan. Zentroan. Eskera bertela jartzen duela erdian. Hori da, ez du esan barrik erdigune. Diana baten erdigunean, edo talde baten erdigunean, erdian. Otegi eta otegi txikiek, esango lukete, herria. Bueno, erdila. Herria. Vale. Bitu, oin maiatzak 16an, egon beda topaketa bat, lehen horretik zestu aipatu da, eta zestun dau baserri bat. Biolurrek erosi dau, baserri bat. Amilubi izenekoa. Bueno, zumaiti gertuago dago. Bai. Gente horre jartzen dau nekazal lurrak erdigunean. Gente agroekologikoa, ezagutzen duzu? Bai. Gu gara bazkide. Zerrena. Argia dago... Biolurren parte zaete? Amilubin? Bai. Amilubin parte zaete? Pegatzen dizu, ni atxurrakin... Igande goizean. Letxuak eta tomateak. Bale, eta topaketa dago... Maiatzan 16an. Bai. Zaiteko? Lehenengo mainguru bat onbida, parea mainguru, kutsu politikoz janzteko. Dios, eta zuri konbidauko itzaitia. Ez, publiko moan joatea konbidatu dute. Bueno. Bai, oso publiko hona nizela normalean, eta... Entzuten dakizu? Bai, entzuten dakit, entzute aktiboa. Ja. Eta, bueno, konbidatu dute publiko moan joatea. Lakabe, bakitzu? Bai. Ametxe? Hori ez. Lagapen... Nola? Kooperatiba? Etxogitza lagapen kooperatiba. Non da hori? Leku guztitan. Bizkaian usteot, baina nau seguro. Bizkaia Araba tarte hortan. Tarte bat badago Bizkaia eta Araba artean. Bai. Marra bat. Bai, marra bat badago. Marra hortatik gertu. Onda nago, baina nizak horren ondan. Eta gero agina izeneko beste proiektu komunitarioa zeinetan Eliza bat auzolanean berrere zuten ez dakit nun. Mainguru hori. Gero, Aleka, zagutu zuen? Aleka hori azia... Zien inguruko, zehau. Gaina zueko, Aleka kokelok zuekin gauzak egin ditu. Aleka kokelo. Errigora? Hombre. Zego gozoa dagoen olioa. Horren zen gaude.
Eta inbiteu... Ez zu Marinaledako eskatu? Marinaleda argiaren zat. Argiako beste batzuk hartu du Rigora. Danean gaude, txo. Joder. Eta, hau igual ez duzu ezagutuko, gonbidatu espezialak. Ezagutu zu? Guest Star. Ez dakit, hori. Espezialak, Bai, gonbidatu espezialak. Aleka eta Rigorakin batea, hitz egitea doaz, mai inguruan. Hori da lehenbizikoa. Vale. Hori, gero Baskaria. Eta gero Baskaria eta nago ni lehenengo, pobreziek. Banak izen, nik jodeko naiz. Entzula aktibo bezala. Eitorteko zara? Gomeak eta guztia, bien, Hostia, de puta madre, zu gomeak ezautukot. Esan nun, hostia, pobreziak, hori nik ezautzet. Bai. Eta, Bai. Astutan ekan. Bai, eske, a ver, gente que se dit, bueltatu egin berza, ze bueltatu. Baina hori egiten badu ez, Bueltatu. Nien eskuan inoiz. A lo Bilbo Bolson, hostia, balzatoz. A ber, dazkazun horretxe parian mueblek eta lapurtzeko gortu jendia. Ez, nien ez inoz joan, baina gente inok ez dit eitzen. Beraz, pentsatzen zuen elikadura buru jabetzaren aldeko txapa bazala, autopromoa zen. Hori ikusten da, jende guztia ez dela ona. Beti dago... Sí, a ver, es que nik nahi itzal propia daukat, ezin dut alde hitz egin modu absolutu baten. Baina, bueno, ez hori bakarrik. Gero, bertso sesio elektronikoa. Elektroniko? Eta nortzuk ematen du hori? Eli eta Manesek, Pagolak. Eli Pagola? Bai, eta Manesbe Pagola da uste dut. Pagola? Gero, Babarrumba, dala Britney Spears eta... nola... Rumba. Babarrumba, bai, euskal rumba bezala. Eta Britney Spears? Britney Spears eta Mauriciaren ustarketa bat. Eta rumba? Bai. Hostia. Bai, bueno, rumba eta holako baingo zera kargarriena horrek dirudi. Bai. Ez zure baimenarekin. Ez dagotu nahi baimena hori izateko. Batez be publikoan. Ja. Gauza nahi pribatuko izatea, baina... Pobreziak... Zure baimeni gabe... Serio jartzen denean hor soflama botatzen. Hostia, baiet. Berba labanakaz. Post-punk mamarratxeo. Hori zera, irugarren beste talde bat. Bai, nik nahi zinu zego, baina esan diate giroa oso potentea goten dela. Eta gero, Txantona Garrote DJ. Diala bergako jente ustut. Berba labanakaz gustatzen zait. Zagutu oso? Aleka kelo bezain beste, ez? Vale, fonetikoki. Fonetikoki, bai. Aleka kokelo. Aleka kokelo. Hori gaurko titulu alda izan, Bai, esaten ari gara asko, hau izan daiteke gure izenburua, agian jendeak ez daki, 5 urte, edo ez daki zenbat urte, eta gero, handik ere arazo azkaula horrekin. Izenburuakin? Bai. Bai, eta gu zela banatu gure artean lana, izenburu jartzearena. Claro. Zer, zu saiatzen zara guztion artean egitea, baina gero zeinek egiten du. Hori da, zeinek egiten du. Zuk. Eta beraz, horregatik denona da arazoa. Aleka puti gude eta aleka kokelo. Aleka kokelo. Eta horretik beste bat esan du, baina ez nahiz akordatzen. Baina gila da bai, kao... Aleka kokelo eta Boromir. Eta Bilbo Bolson. A ver, gu feminista bezala, lehen gauza, gu feminista da? Bai, noski. Vale. Gu feminista bezala ez gaude berdintasunen alde, gaude parekietasunen alde. Eta tituloa jartzeko orduan, ez gara berdinak nahi ustez. Kapazitate sortzailea oso diferenteak gau. Sormena salda lantzen ere bai. Edo rollo genetikoa zitziten izara. Esentzian. Esentzian. Zer, haber esentzialistan izan? Claro, jaiotzen gara, eta hori, esentzialismo horren iztenean. Zuia bi urtekin ikuste zitzaizun. Hori da, izenburua. Podcastei titulua jartzeko mauko mutilko eskorra zinela. Eta beraz jata gozer egin, ja bizita osoa horrekin. Ez, a ber, nik, zuek argiak ordaintzen badit, presnago... Lan extra bat iteko. Formazio batea joten. Zaten honi ba. Baina, oin momentu hontan, egoera dagoen bezala, ez bakarrik gu irurok gehi izan... Zube ezadela Kevin Bolson. Olo. Hoi zatik ez duzu. Ultra xurratik, ez duzu? Ultra xurratik eta alik eta... Nola zan, Zaku Zabal? Zorro Zabal. Ostia, Zorro Zabaltasuna. Zorro Zabaltasuna. Bueno, hoxe. Vale. Bueno, hau zertara, dorleta, patu dugula. Claro, polimaitasuna eta gozaiek, egia da. Hori, landu behar dela. Feminismoa izala. Landu behar dugu eta izpila horrean jarri, izlatzen duenaren jabegin, eta gero ja, hemen konpartitu, ez? Horrek ez dugu itzegin teorikoki bakarrik. Lehenko praktika meraman, eta gero hemen kontatu haber egin dugun praktikan. Praktika esaz. Vale. Horrek ere... Vale, nola gauden kokatuta, zeko ordenadatan, ez?
eta ze egiten dugun, edo ze usten dugun egiteari, ez? Gure bizitza pertsonalean. Ze mugirazten digun. Uste, hori noiz? Hemen bi astetara... Bi aste, zin duzu? Ez? Joder. Hostiak, bi aste dazkau polimaitasuna bezarkatzeko? Edo ez bezarkatzeko? Joder, bai, hori ja egin dugu. Hori ja. Bueno, atzenen... Ni bi astetan terror poliamorra emango diot, biztadizua. Baina gauza bat, kaos, hemen askotan hau erlazionatzen dugu oso intensoak o sexualak diren relazioekin, meka brille esan du, asko zirautzaileagoa da, bigarren bikote bat eukitzea baino, zure bizilagunari laguntzea konprak igotzen ez dakize. Eta bai, baina orduan, maitasunan kontzeptu oso gabitz, oso zabal. Zabalki. Orduan da gu zela relazionatzen gara munduakin, ez? Eta hor, ze indar jartzen dugun nun, zergatik eta zertak. Bai, maitasuna hartzen badu gola, ez? Baina harreman sexu afektiboi dagokienaz ari bagara, hori askuria eta arramaskak. Eta gero da interesantea gagu jartzen ez da bai da, eta horregatik etorri mendi bihaztera. Bai, karo, egia da. Zintza etorri. Ez justo depilatzeko guna. Bekainak. Zeza, metrosexuala? Bai. Ez dakit zer esan nahi du, baina zu isilarazteko. Zer ditu dioso? Galdetu. Retrosexuala. Hostia, hori ez iztetuko. Ez metro. Gehiago metro baina. Metrosexuala ez tekiz zertan? Ez. Ja ez da askontzuten. Hori da garai bateko gizon eredua, eta horrela, ez? Jarri zan modan, metrosexuala, hola, zainketari norberaren burua zaintzari. Bai, garbi, dutxatu. Baina hori bakarri, dutxatu bakarrik ezan izango. Dutxatu, depilatu, azazkala moztu, hori eukizun bere garai loriatxua. Bai, ja ez daukazatik, ja gutxi gara bera guztua bihurtu gara metrosexual. Aztuan eukan, bai. Eta gero, metrosexualetik beste puntara ez metrosexualera hor tartea dago, bai, de sentimetrosexualak, o beste... Ja. Hori batzuk. Zagatik metro? Ja. Itzak? Ez da git. Zezan nahi du? Ez da gotidiz. Hori apunta, el liburu aparte, behitu metrosexuala zezan nahi duen. Horrengorako. Metropolis adibidez, zezan nahi du metro horrek. Bale, behitu. Hortik etorri da. Bai. Metropolis. Ez, hor, hau da... Zagizu hori, Kevin? Ez. Hau, jakitekotan... Zaki inork orduan. Hau, ez, bai, guk ez bakigu, ni baki zeinak. Izarreak. Izarreak, ja. Baina, bai. Izarri gabeko gau ontan. Bai. Luzea egiten nahi zeguna. Ikusi aldezu, basamortu hau... Gure izar, ikusi aldezu aspaldi. Aurrekon telefono seguntzen bekin. Bueno. Egon ikusi. Ez. Ondo hilila. Pentsatzen zuen nahi asko zarrexagoa. Bai, ez da? Bai, ama izatea, ez da lainbesteako... Bai, ondo, bigarrena ekartza animauko da, eta orduan txea itzingo du. Ja. Izar, baina ondo. Ja, eta hit. Aztu baino lehen, seguro gero juten segula pintza, eta adima artifiziala. Bizipen pasarte bat izan dugu... Bueno, berandoik izan du bere horretan, Baina, bueno, kontua da, Hernanin bizien Santurtziaren zule bate galdetu zigula horreko programaren amaieran ia ze kanta jarri genuen. Konpartitu nuen zuekin da. Bai. Eta, bueno, erantzun geni, ondari dena, eta zen zigun, zerrienak ite zuen programatik, itzera zaeste, eta bide batez, txerriboa da pikutara. Aberiak aske eta beratxak platerrera. Nik uste dela, pues, antizpezismoaren bezarkatzaile bat. Bale, horren, erdigunean txerria ez. Bueno, bai. Baina bizirik. Bizirik. Bizia, horregatik bizia. Bai, San Prudentzeko junta izte hortan, ez zuen ondo pasako. Txerria zegoen erdigunean. Baina txerriak erdigunean jartzen badugu eta ez baditu hiltzen, txerriak ez dira biziko. Zer, txerriak daude, basurdetak sortzu ginituen jateko. Ez baditugu jateko, ez ditugu koiztuko, orduan guztiak hilko dira. Hori saldute. Zezenketak eren, ez, iguala. Bai. Oso ondo karria. Normalean, fatxardoak. Bai. Bueno. Muturrek elkar ikutzen dute. Hori denak igu. Eskerrekoa, eskuinekoa, pues iguala dira. Eta hau zerta zetorren, bai hori zestigula, eta ze kanta zan azken programan, da orduan jarri nun berandoi Googleen, berandoi lau emeretzi, edo ez dakit programaren izena. Bai. Eta orduan, bakizu horren bilatzaiek, bilatzez aparte, ja,
erantzuten dizutela. Deskriba pentso bat ematizu. Adimen artifizial. Ze esan genuen? Ez, adimen artifiziala jartzen da martxan. Zerdan berandugi edo euskalo? Claro, jarri nun hori, eta orduan, hasi zen berandugi zer zan, esaten. Ni bizitzan ez nun ezitean buratu, galdetzea. Uste oso interesante jarea, Eta oso interesante da esan zuena. Itxez hitz, Iak. Eta ez euskeraz. Iak esan zuen. Por ciertos. Euskeraz? Euskeraz. Bai, Googleen adimen artifiziala ez dakit noa da, Gemini edo ez dakit noa da. Bueno, berdin da. Eta esateu. Beranduegi podcasta definitzeko moduri zehatzena, ondorengoa dela esan liteke. Ironia demokratikoz kargatutako gaurkotasunaren errepaso absurdua. Hori da, ematen duen titularra. Eta izolaki? Bueno, txoin. Argiako taldeak egindako erratsaio honek ez du ohiko informatibo baten egitura. Aitzitik, errealitatea deseraikitzen du barrearen bidez. Hostia, haze loreak. Bueno, hona hemen podcastan definitzen duten ezaugarri nagusiak. Bat, maitasun oldarkorra. Horrela definitzen... Hori ez da hiloretsua. Horrela definitzen dute bere burua sarri. Egia da guk erabili izan dugula itzori. Maitasun oldarkorra. Gai serioak lantzen dituzte, politika, euskara, gizarte gatazkak, baina begira da kritiko zorrotz eta askotan probokatzaile batekin. Baizea, esagero bauk hori. Bueno. Bi, absurdo eta surrealismoa. Ez da humore zuri edo erresta. Askotan... Honez, atzoneko programa entzun dugu, Nik uste baiet. Egon hau, Egon. Askotan, egora asmatuak edo pertsonaia bitxiak, adibidez, Oscar, parentesi artean. Bai. Eta biltzen dituzte, gizartearen kontrasanek agerian usteko. Hiru, euskaltzaletasun kritikoa. Euskal Herriko gaurkotasuna da ardatza, baina ez dute beldurrik, etxeko, komatxoen artean, gauzei buruz txantxa egiteko. Euskalgintza, politika abertzalea, edo ohitura baskoak esaten dira euren jomuga gogokoenak. Ohitura baskoak, zo. Ohitura baskoak, txo. Lau, talde dinamika. Emendatoria. Hostiakoa. Segurekin sartzen da, ja personalki, hauia personala. Aipatuko du, fijo. Iztar, Unai, eta gainerako ideen arteko konplizitatea funtsezkoa da. Hostia, mea. Eta hori nundik eta Unai hori. Bueno. Euskal Unaiak ebiliko gina. Nebien flipaino zelako ondo atineiten nebien, eta de repente hori. Deno gara, ez gara perfectuak. Elkarrizketa informal baten itxura du, non entzulea lagun arteko tertulia zoro baten sartuta sentitzen den. Eta bost, improvisazio sentsazioa ondo gidoituta egon arren. Hostia, toma esa. Bigarren triplea. Sí. Ondo gidoituta egon arren. Eta improvisazio sentsazioa. Freskotasun handia du. Gaurko gai bati buruz hitz egiten hasi eta bat-batean, duela 20 urteko pasadizo bati buruzko eztabaida surrealista batean buka dezakete. Hostia, claro, eske gidoiak hori eskatzen badu, zerbiezu. Labur bilduz, 2 puntu. Informazioa joazen nahi baduzu, baina seriotasunari alergia badiozu, beranduki da zure lekua. Hostia. Hori, honek supera oiendo zuen. Kauen dio. Honek supera oiendo gure kapasidade. Ya está, o sea... Eta, claro, ya hor flipatzen maia horretan nengola, berak, por supuesto, bilatzen duena da, inoiz esateratzea hortik. Aplikazio guztia bezala. Helburua ez da Instagramen argazki guapok ikuste, baizik eta galik eta argazki egin ikusi. Eta Facebooken eta Twitterren esateratzea. Hau honek bukatzen duenean ere, esaten zu, jakin ala duzu, zintzu diren atal esanguratsunak, nik esango izkizut. Bai, esan, zintzu diren arrakastarik handien esan duten saioak. Eta 5 eman zizkian. Lehenengoa. Izar erditu eta Oskar agertu. Hori izaten du. Atal hau esanguratsua da, podcastaren barne historiaren zat. Izarren amatasunak talderen dinamika aldatu du, eta Oskar bezalako pertsonaia surrealistak sartzen dira jokoan. Gainera, zer da eta, bezalako galdera deserosoi, humoretik nola erantzun planteatzeak primeran erakusten du euren estilo ausarta. 2, hauteskunde saio bereziak. Hauteskunde gauetan edo biramunetan egite dituzten saioak klasikoa dira. Politikariak erabiltzen duten izkera pomposari barre egiten diote eta maitzak interpretatzeko
modu alternatiba proposatzen dituzte. Analisi politiko sakona eta txantxa potoloa uztartzen dituzte. Potoloa. 3, konfinamenduko atalak, oasiko kronikak. Ostia, horraino fanda? Hori zertzan. Bitu noraino jundan. Zerri zurea. Zer zurea, zizurea zan? Bai, ba. Oasiko kronikak, ez? Ez, hostiak. Zizur, parte zinen? Ez daukat memoria. Honena horrekaria. Oso memoria eskaxa daukat. Honena horrekaria, txo. Ostia, oso fuertea. Ez daukat. A ver, oasiko kronikak zan, zu parte zinen podcast bat, eta ez akordeien. Pandemia garaian, Twitch edo ez dakiz mierda eroliko genuen grabatzeko bakoitza bere etxetik, egiten genuen saioa. Oasiko kronikak zen. Hori da. Hemen azalduko zu, bestela, etxon, Google, esango zu? Joder, bai. Pandemia garaian berenduiko kideek beste batzukin batera, proiektua edukitu zuten. Etxean itxita egunden bitartean, gizarteren paranoiak eta gora absurdoak, maskara, balkoietako poliziak, ogia egiteko moda, izaten ziren protagonistak. Garai triste bati umore biltzez erantzuten zioten. Hori, esan goratxunetakoen artean. Eta beste bilak, eta honekin jametuko urte horren saioak edo gala bereziak. Horiek ere, dira gure furtetako bat. Noizean behin, beranduik saio luzeagoak edo formatu berezikoak egiten ditu bere bilbidea ospatzeko. Saio hauetan sarri, argiako beste kide batzuk agertzen dira, eta beren buruaz barra egiten dute, autoparodia. Aldizkarien barne funtzionamenduaz, edo eta euskal kasitaritzenen miseriak agerian utziz. Eta bosgarrena, hau ja, ez dakit ba, ofensiba judizialen ingurukoak. Dira, bai, potenteak. Eskualgintzak edo argiak berak eraso judizialen bat jaso duenean, berandu izan da, erantzun armatua. Hostia! Komatxon artean. Humore bidezkoa, noski, gero esaten du. Segurtasun alde batera utzita. Egokitu da programaren izerara. Egokitu zaigu. Esplikauko balu beste dozein podcast serio jarriko litzateke. Ba... Eta gurean jaira biurrik eritan. Hostia. Iba, nahi lehen kritiko didezu autogomboa egitea, pobrezia kamilubin egiteatik, baina hau egin autogomboa izan da, Baina, karo, multinazional batek egin da. Joder. Inoiz esperoko zenuna. Ostia, igual multinazionalak ez da... Igual sos... Ez dian txarrak, ez? Igual ez dian txarrak. Claro. Ez gaitu... Hoi proposatzen du, nola, gaina aurrekoan argien atea zen. Alex Karp izeneko hor Silicon Valleyko multiaberatxo batek... Palantir. Palantir teknologizeko jabea. Burgez potoloa. Bueno, potolo, bai. Bueno, ez dakit. Bolson. Bai, horrek egiak gozka. Bai, zorrozabal bat. Zorrozabal bat. Bai, ni baino bastante gehiago, Bai. Baina gorpuzkeraz... putakume, aro berriko putakumen itxura dakana. Seguro horrek jartzen duela ogia txiakin, eta hola. Bai. Ez da garai bateko... Ez. Eta burpiak ditu pizkatea sartuta dago, edo, bueno, pizkatola, baina... Za burpiak? Burpiak, flipatuek dituztenak hori txian, eta horiek. Ah, bale, bakizen. Bai, ez da la 19. mendeko burgez bat, ez? Ez. Hor puruak eta... Ez da 20. mendea maierako iruditerian dagoen hori. Hala. Honek nola? Honek defendatzen duena da etorkizun bat zeinetan logaritmoek agindu egingo duten, kao behat holako enpresen ian... Ez esango du, ez? Jabea, bai. Eta honek defendatzen duena da estatuek soft power bultzatzen badute, botere leuna deitzen duen hori. Hezkuntzaren bidez, propagandaren bidez, ez? Ba, honek defendatzen du hard power. Bai. Baina iak bultzatuta. Bere ia. Zango da, bere AA. Bai. Eta gerraren alde. Gau, ze gerra? Seguramente klase gerra. Gerraren alde. Negozio lerro bisa. Aipatzen du, ez? Artifiziala gehi erabili behar dela, gerran munduan. Kanpoan usteak ez du zenturik. Artifiziala erabilido PSEek, ez? Meme bat egiteko. Bai. Hortuzar edo Esteban? Esteban ikeri lekura... Salto egiten. Gero ez dut mezu bat ez dut lehitu egia esan, ezak izan esatuzun. Zatik jarri duten hori. Euskaran kontuen ari da, esan ditik edo... Euskaren horrekin nabiltza, ez? Bai, Euskara ikaskizunak eta bai. Bai. Baina, bueno, hor ikusten da, ez? Horretan ere zehatzean gauden. Behitu zen kutre, humore zuri, eta batzoi esatu zen, hau Euskal Politika Intzaren ereidua aldalaziko duen momentua da, eta horai entzun nuen, irakurri nuen Twitteren batzu.
PNV eta PSen arteko harremana, eta meme puta bat, graziarik gabekoa, eta oso txistea, imaginatzen dut piztina gutxik egongo zela. Ez beteta zegoen. Piztina zegoen eta, Ana. Bueno. Atera zuen aldizkari batek, argia, dako izena. Argia aldizkari, bai. Gainera, ez da bai da izan genula, beria jarri, ala ez? Bai. Zer erabaki zenuten, ni ez nahi. Jarri. Bai, ni hori harritu zidan, en plan, ostra, hori jarri egin dute hemen, nik asko eskertu nuen, irakurle bezala, bai. Claro, eskal biztea hori zen. Azkenean esan genuen esan zen, bueno, bai, arki dago, norbaiti ez basaio gustatzen argazki hori, pues bueno, baina kasuntan, albistea hori izan. Ez que ez dela ez zuen grazia eukiko, ez que ez bagago irudia ikusi, ez da egit. Hori da. Bai, eta zein zan mezua, zati zein zan memearen mezua. Ez que ni geratu nintzen argazkiekin, ez edukiekin. Mende honetako laburpen ona. Bai, bastante ona. Ez? Baitu jargia da, zehatzen malpolita. Eta hola, lagunak? Hori da, prestauta, adimen artifizialak esaten duen gure gidoia. Bai, onaino iritsi da, ez? Ostia, eta oin zer? Oraino iritsi da. Ostra, eta oin utxunea? Orain itxun existenziala. Tor, venga. Ni daukat hemen... Ze oso originala, Nahi ez etorri betikoa gauzakin. Betikoa, ez hain betikoa. Betikoa zen, betikoa izatea erbiltzizion, eta berriro itzuli da, bitu beste bolson bat. Jorma Jasoria. Ostra, Berrize Davideetan. Esan honik ezala aurten azalduko 6 bider baino gehiago, eta ia. Osea, zenbatik? Bueno, hau da bat, bezala hartzen da. Orain hasi zara zenbatzen? Ez, baina azken aldin zenbat bider ikusi ezu, ez kalean, Zumaiko poteoan. Ditu zenbatzen, baina... Berriz etorriko zera dokumentala hain du. Ondarroara iritsitako milaka pertsonaren bizipenak. Frankesko garaien. Pero abuela, maketa. Tira hortik, ez? Abuelu. Ja. Ba, hor dago, berriro. Orduan, zuk urte hasieran esan zenuna gertatuko zela urten, oraindik ez da gertatu. Vale. Nik esan nuen Rojavako irautza frakaso bat izango zela, eta oraindik ez da gertatu. Orduan, oraindik oker nago. Ostia, gira da, Ostra. Niko esan nuen, eta, bueno, zorionez, oraindik ez dut asertatu. Negoziatu dutelako, ez? Etxaiarekin, ze? Oin ez da egite gora zela, guen? Inork ez daki. Momentu batean genozidioa zetorla, eta handik azte betera desagertu zen, eta ja inork ez dut egiten hortaz. Ez da egit? Bueno, zeo klasikoa da, nazioarteko kontuetan, baina egia da, Bai, ez da egit. Ez que bapatean igual... Gero dago Sudan eta osaiek, bueno... Sudan zimaz. Oso bipok. Bipok egiak. Bai, larreiko bipok. Larreiko. Kurdua, bueno, bipok, baina, bueno... Piskat. Ez hainbeste... Gure kodeak ulertzituzte eta dantza guapa dazkate. Bai, hori egia, eskutik behatu da. Gare baten, ez? Neska polita jartze dituzte, nien lerroan arma batekin, porque horrek, joder, ez? Naita, ez? Bai, egia da. Jode horrekin, madre. Hombre, horrekin kriston propaganda egin dute. Claro. Hor, borrokatzen dute gizonek, baina portadetarako, New York Timeserako emakume bat jartzen dute justo. Gainera, fakzioa ditzen zaio? Fakzioak. Auspegikoak. Gureak. Gure fakzioak. Gureagoa. Piskat, karo. Bai. Dena, pentsata. Otxalan ere horregatik aukeratu zuten. Ze? Esan zuten, behitu, euskaldunek porrotxo aldin badakate, guzu letxe. Hori ba propio kulturala beraien partetik. Gurea. Hori da. Baina, bueno, hori apuntatu, Polimaitasuna eta Kurdistanen zer? Porque, a ver... Eta zuz esan zenuen, gertatuko zela urten? Bai, Kurdistanen? Ez, urte hasieran esan genuen urte honetako bakoitzaren... Hostia. Nola egiteko proiekzioa. Hori izan zenuen zuk, Bai. Eta zu Kurdistanen, nazoritzen. Ni bi gauza hori eta Euskar etorriko zela programara. Eta bat ja bete dut. Eta bestea espero dut ez betetzea. Claro, es que bat zure esku zegoen eta bestea agien ere bai. Baina ez duzu eskua jarri. Kurdistanen, ez da hankak ere. Hori da, oingoz ez, baina bueno, hori... Inoz ez da berando hori. Inoz ez da berando. Horein agian joateko aukera izango zu?
Zela orain. Bueno, baretuko direlakoan. Ez dakit, eno, seguro. Eso momentutan nik uste, bum, hazin lekela gare. Bueno, a ver, amaitu ez da amaitu, ez? Ez, ondago, parentesia. Ja. En fin. Oye, egia da, estatu batutan, edo feika da. Eriozte zigorra esarri nahi dutela berriro pelotoia tiroka. Estatu batutan? Fusilatzeak? Bai, fusilatzea hori zenitza. Ez dakit. Joder, ez dakin. Agian feika, da, Osea, oin kotxean entorrela entzun dute leku batean. Ez dakit. Baina, pelotoia? Claro, izango zuen... Claro, nik adibidez roia eman ziaten beti, eman izan diate horratzek. Bai. Morduan agian aukeran. Hobeto. Ez dakit aukeratzerik izango dan, Eta gero ni hola sentitzen nahi naturatik gertuago. Adibidez zuhaitzak, zuhaitz gehienak, hiltzen dira zutik. Hori egia da. Eta gu normalen ez zutik hiltzen. Baduka erromantikotik zerbaitek zutik hiltzeak. Ja, badu. Eta aukera ematen dizu. Osea, azken momentua heldu baino lehenago beti hitz batzuk esateko aukera ematen dizu. Bai, hori hola. Protokoloan parte da hori. Bueno, filma guztietan dago, ez? Bale, orduan, bai. Eta zigarro bat erretzeko aukera, eta ostra, izate txoiazo bat bezala. Eta hor momentiko hori. Horre serita zaudela, ziringa turbildu ala, pues esango dituzu hitzak, ez dira, oso epikoak. Ez? Orduan, bueno. Behiu txiki kantatu zuen, ez? Eskudu gariek. Joder. Hori da, imaginatu hil izan balitz horraz batekin. Joder. Ez da, iguala. Ez. Nik uste gudari eguna beste batean jarriko zutela. Bueno, ja gudari eguna ez da existitzen, ez? Bai, ez? Ez. Bueno. Osea, bai, itzea ironiatik zuere bai. Bai, ospatzen du horrek, nola da? Jardunek. Bai. Jardunak ospatzen du. Hori da, ospatu. Bai. Ospakizun gisa. Edo heroin ministerikorako gisa, ez? Bai, zuek erabili izan duzu... Heroin historiko. Bale. Historiko, bueno. Guda nola ditzen zen? Borroka eguna ja está. Ez da etorritzen borroka egunekin? Ez. Ez, zuk ez duzu hori bizi zen? Ez. Joder, gari batean zen, tipo... Borroka eguna? Borroka eguna. Taz egiten zen? Borroka? Bai, borroka. Bakoitzaren esku. Bai. Zigarretak piztuta. Bai, gauza izu emun taula? Gauza, harrixa bota... Jendiak, hori jendiak. Jendiak? Jendia la hostia. Jendia esaten diezunean zer egin. Bai. Ze silbeira eta jente honek? Bai. Jente horrek? Seguro, bueno, bero bertxoak egingo zituen horren gainean. Bale. Ez dut ikusten nik hor. Hortan. Baina, bueno, euskalo. Hor da bil, orain, ez? Buena rokoan jarri gino bere kanta, ez? Bai. Ja. Tekin no abilen. En fin, bueno, por cierto, gauza egitaz ari garela, bakizu ze kontatu zian ez daka lotu hori, baina ez dakizagatik etorri zian horren, Andaluzian egon nintzen ba. Bai. Eta... Hostia, gero... Eta bueno... Parentesi, ez hau tzezu Andaluziko Ayamonte herria? Ayamonte? Ayamonte, auzoa? Ayamonte. Herria. Bueno, vale. Esaten do Jon Maiak ondarroa txeki badala Ayamonte, eta ondarrutar bat etxean sentitu daitekela bertan. Bai, Ez daudela 10 edo 80 ondarrutar bertan, ez? Askoz gehiago. Han, bertan, Ayamonte. Zertan? Hori ez dut ez diote galdetu. Ondarrutarra joan zela Ayamontera? Edo Ayamontekoak ondarrura? Edo ondarrutarrez ikasi zutela, edo euskalo, baina... Ostia, bazi! Ayamonten ondarrutarrak. Berta, hemengoak, juntzian... Paretako diru! Zuk... Kontrako nola bidea, nire familia kontrako nola bidea izango. Bezala, hemen batzu joan ziren, horra. Ostia, honi izango zen, Mantendu izan balute ondarroko izkera eta Andaluziako, Ja. Izaeteke agian bomba gehi handi egia, ez? Bomba genetikoa. Hori, eta segi, hori, parentesia. Bai, eta ez dakit nola bukatu genuen lagun batekin izketan, garai bateko bere gaztetako abenturak, eta behin hartu zuela, eta hartu zuen trena, eta diru askori gabe, por cierto, bitu, hau ez da historiaren funtsa, baina trenean ibiltzeko, por supuesto, diru gutxirekin, goiko maleta gordetzen diren katxarroietan, aireportu, egazkinetan dagoen bezala, izten direla. Sartzen duzu maleta eta gero kank, hor sartzen zen. Sartu, bera. Pika zetorrenean, hor goian sartu, eta kanpotik itxi,
eta izkutuen, eta ja pasatzen zenean, konplizia bilatu, bere zeran abizateko, eta hola, bideiatzen zen lagun bat, dela urte batzuk. Baina, bueno, total, bideia eguetako batean, ezagutu zula, Valentziara zigoan beste tipo bat, bera bezalako krapula bat, eta esan ziren, segatik ez da nirekin etortzen, ikustea, diru guzta hola, behio garela klase berekoak. Zer, ni area noa, eta ja da, bigarren edo hirugarren urtean noala, hau itzaiten ez, 80 markadan erdialdean edola. Eta bera mutila. Gara joten zen, eta orduan, gara hartan, antza, honek kontatu zionez, eta horregatik gonbidatuzun bera ere juteko, gehiekin, han zita batzuk antolatzen zizkioten, eta berak, inbaztun, egiten utzi. Oi? Eta horrekin dirutza lortzen zuen. Eta lesbianen aldian, horregatik proposatu zion nire lagunari, zuk ez duzu zerin behar, bakarrik egiten utzi. Bai? Bai. Eta dirutza irabazten zela, Valentzian garrai hartan. Egiten ustean? Egiten ustean. Eta zen, pentsatu zuen, momentu baten lagunak. Esan zuen, Valentziara ino. Baina, diru asko izango zen. Zenba diru? Ez dakit, baina diru asko esaten zuenean, zaban, pues bueno. Ni gustuko izan jakitea zenbat. Ja. Bai. Beri pito, beri... Bai, zatik ez da iguala, 100, 1000, 1000, 1000. Claro, bari hartan imaginitu dut, represio sexual lagoendik eta handiago izango zenez, pues alako trikimailok ere bidetuko ziren, eta euskalo ze jende klase izango zen. Baina, hori ere bazen. Eta hola ze, lagunak. Bueno, datu hauek eman da, ez badakazu zer eginik galdetu, alako lanbideak. Eta ja, no? Ose? Bai, iritsi da ordubetea. Edo galdetuko diogu Googlein izan maitu. Ze, pasada ordubetia. Baixe? Pues ya está. Google ez dago ezer esan gure bukaeran inguruan, Gure bukaeran inguruan ez dago ezer esan. Ja. Hoi... Bueno, musika hona jartzen dugula ez du zan. Horre kritika da, baina noiz bukatu hori inoiz ez du... Osondo, ez? Horro bildu. Neustez ez. Ez. Zuzara amaiera bortitzen alde. Kurdistango albisteak bezala, ez? Hostia. Hasi, eta buka. Baina, beste batzu jarraitzen du, ikusten? Gure baitan, ez da deus aldatu, urte bat pausan, floak dira pilatu, oraita bertan, belagia luzatu, orgira bueltan, ez gehiago bilatu, sokuntzan handeatu dugulako espalda, poliki igan dugulako malda, etxeko arekin egina delako salda, ustua duen egez eta ezin da alda, laguntasuna dugu oinarri, karikata iztegia lokarri, fama delarik aien helburua, euskal rapaz gu gira egarri, zerotik hasten gara gu, industriak hipopa hildu, erein hasi bildu, albuma dizut lapur bildu. Iritsia gure txanda itzak genu ene mana, hau da txiki haren zama, kontrabadu panorama, txanegina, beti zenda gure gana, txanegina, heldu gira zure gana. Hau da jatzikina gordina zero folklore, dena ere, galtzen baita pasioa, mezua eta balore, dena ere, dirua kontratuak haien ore, dena ere, ustez munduan direnak emperadore. Gure ekipan bat dugu igela, baditugu langile abilak, dituko dugu ube bikoitza, defenditzeko gure gibelak, ekoiztu dugu garia, janen dugu gure ogia, sortu dugu gurea, atxe maiteko gure tokia. Lan egiten esku txikiekin, aintzinatzen lagun berdinekin, beti segituko dut zurekin. Lan egiten esku txikiekin, aintzinatzen lagun berdinekin, beti segituko dut zurekin. Bakatu ez dugu abisatu Gure ahmekin tiratzen dugu ta balak Ez duzu burutu, ez urrundu, ez etez kukutu
justu ongi instalatu, ezin dugu nahi ikaratu, ikaratu, erretez eta zer da bilakatu. Studioan itxia egonez nahi ginuen justu euskal hip-hop aldatu. Hor da kaskabarra, hor da lurrikara kendu zirrifarra. Hor da kaskabarra, hor da lurrikara kendu zirrifarra. Iritsia gure txanda hitzak genuen emana. Hau da txikiaren zama, kontra badu panorama. Txanegina, beti zanda gure plana. Txanegina, eldu gira zure gana. Dena ere, ambarra psikina, gordina, zero folklore. Dena ere, galtzen baita pasioa, mesua eta balore. Dena ere, dirua, kontratuak, haien ore. Dena ere, ustez munduan direnak